Ongi etorri Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Gamerauntxiaren 151. atalian gare, 6. denboraldiko 5. atalian, astero Twitcheko kanalian astelenetan batzen gan arren, gaurkoan eukidugu arazo txiki bat, eta martitzenean geratu bere izan ga, trafikoa sala eta ez zala. Baina, badakizuen bezala, beste danak berdin jarraitzuko dauz, aste arte gabian, gau berdixan, naiz irratian FM-en entzuteko aukera izango duzue, eta gero, podcast moduan, naizen bertan, edo ebooks, Pertube, YouTube, Spotify, eta bestelako plataformetan. Gamerauntxia, Euskal Bideojoko zaleen komunitatea da, gara, eta gamerauntxia.eus webgunean aurkituko duzu elkartari buruzko info guztia, bai? Eta gero baita Telegrameko taldea, eta bar, ni Damian Baena baitia naiz, eta nirekin dare, Aritzo Driosola, eta Lander Unzueta, aupa! Bai, arratsaldeon. Esan beharra daukat, atzuko ataskoana nien itzala, ataskutu da zeona. Zutasko, ez? 3 ordu honitzen ataskoa. Burnout etorri zitzaela burura, porque burnouten disfrutatzen ziun zer olako gauzakin, gero bertan zaudenean ez, baina burura etorri zitzaiten burnout. Hori zikuetan. Etzingean gero instalatu, ez? Etxera joan instalatu eta demoraik ez pixkatola... Igual azteu gara neiten, estresa soltatzea aldea, baina... Hori da. Bai. Nahi dozuena, niri beti gustatzen gara, dakizu, ez dugu askotan egiten, baina zertara jokatu duzuen azken aldian, zertara jokatzen zabizten, de baldin badokazu zerbait, jolastu baldin badozue, gonbidatzen zaitu eta esatera, hasi aurretik albisteekin. Ni barriro nabil bueltan Hades Vigas, aspaldi ez, jokatu neban aurreti esko sarbideen estrene zanien, lehenengo berzin horretara jokatu neban, eta bain ja bat .0 estrene dela, nahiko engantzeta dekozte barriro. Ekitzizuek izarela justo salerik handizinak, bentsete lehenengo anak. Igual, badeko zela barriro jokatzeko esperantzi itxaropena, baina, ni pigarren asko gomendatzot, momentuz fordupilloa oso engantzanti da. Eta, apurrek izan pasta dotenien edo, karko dugu irratxaiara barriro ganoraz berra itxeko. Eta da jarraitzaia, esaten dute oso kontinuista bezala, edo jolastu leike bera bakarrik eta ez dago arazorik, edo merezi dau, zentzu jolastu leike bera bakarrik uste dut nik, egize da keinu asko, da itxingo duzuzela. Baina, naiz eta histori potentiekin ez dut uste bez, Hades bin zutabie, bada zutabitako bat, baina ez dut uste horren bestera egitzen da benik. Alan da beho, horize, lehenengo aspaiatxoen guzti, bigarren abezatu guzteko jatxunik. Eta kontinuizti bentsat jokagartesun aldetik, mekanik aldetik eta hori bai zalantzari parik. Obie da lasango neke orokorrian, igual batxurik izan guztiak lehenengo jokuko sagarreguz protagonistia, Melinoe baino. Baina, orokorren ikuste dute gauzako betu txen dauzela bigarrenak, eta nabari dela, eurrekotik ikasi da bena aplike da bela Hades bilonetan. Ederki. Nire kasuan Helizazen ibili naiz. Egia da Flight Simulatorren ibilin ditzala, 2 egaldi iten hazin ditzan luzeak, 2 crashatu zidan, así que oso ondo, ezin izaten dut rekuperatu. Kabratu nintzen eta... Oikoa da? Crashatzean kontu hori? Niretzat ez, eta ez dakizatik gaina 6 dotan crashatu ditin. Hortaz, behiratu erkoet, zerbait sistematikoki azidan egiten, edo kasualiadez 2 aldiz planetak alineatu zidan. Baina, aukera manion Helizaz hor naukan. Deskarratu da, eta pixat ebilita. Eta pixat gehiago ebili naiz, eta gustatzen naiz zait, esango nuke igual demoan zaukan intro zatiura hobeto dagoela beste zenbait aspektu baino, naiz eta beste batzuke ondo dauden. Baina, esperientzia izai gustatzen, ez da esango jokatu eten aurtengo jolasiko nena dala, hor garbi auketelta zein dan. Baina, digartea egiten nahi zait, eta mundu pixkat nahazketa hori Souls estiloko bat, Death Strandingen ambientazio estilo bat, gustatzen nahi zait. Zineko horbetzet hori pentsamente dekot.
Ba, ekitze, segurenik gatzain gaudetela bertan sartzi edo, dekon proposamen horregaitzik, baina probetako goak aski izan, itxurie bentset aurkezpen oso politza. Bai, ez dakit Damian, Proposamenakin ze esaten nahi duzu? Bera testu ingurue girotzie, Europako kialdien girotzen dan alako fantasia asko, ez? Eta zientzia fiziko, arloagaz, orokorrien, bera premisie oso interesgarritzat, Hori da oso aritz, ez, dana. Ba, ber, oso sentitzen da Balkanetako gerra ambientazioa dala. Gero ez du adierazten garbi, baina, bueno, argi dago asko gogorazten du ze hori. Historia hori eta gerra zibil hori eta... Ba, ni hasi naiz, baita sarbide goiztiarrian, Supra World jolasten. Supraland eta Supralanden bigarren jarraipenaren jarraipen berria, onjokan hori, sarbide goiztiarrian dago, eta, bueno, bentsat, jolasteko asko dauka, esan du, goiztiarrian dago, baina ja nahiko garatuta, oso aurreratuta, oso gustora benetan, oin, estosunak ezagutzen gopendatzen dute begiratu da jotzia, badago, oin estimen adibidez berapen batekin dago, lehengua 1,26 edo, 6 eurotan edo, eta, bueno, merezi dago, nere ustez, neri da puzzle txuak eta die, baina nahiko berezia, eta niri asko gustatzen gaten, ez da bez genero bat, ze uste generoa bera da, ez? Supraland eta Supraworld. Baina, bueno, oso gustora nahi. Grafikoki salto ez? Ikusten hain izenez? Agian bai. Gero be, karo, azteza jolasten da segituan galtzen dozu bestearekiko dagoen alde hori. Baina bai, esentzian da oso antzekua, baina igual gehiago gustatzen jat, zentzu batean, ze mundu bat izan beharrean, ero, azka horrekoan zan, jardina, ero lurraspia, ez? Etxe bateko, eta inda gela bat. Eta ja bai sentitzen da gehiago Toy Story roi hortara, baina, bueno, gustatzen jat, nola jolasten da ben inguruakin guztiz, elementu desberdinekin, gainera aldatu dau gure gadgetero erraminten set guztiz aldatzen da berriz, eta oso kurioso. Guai, nire aldetik. Erliak zen egon da, suposatxeot, duz asko sartzeko asmo, olako jokuetan normalien sandbox edo biziraupen estileko jokuetan aurretezko sarbideen, bastante gehitzen goten dira. Bai, gainera bestian aldean uste dut luzetxo dala, orokorrean. Ze bestiak uste dut 22 ordutan, 23 ordutan komplexionista inzenke uneko egun pasauta. Eta hemen uste dut tutoriala bakarrik 10 ordu gero izan lehizkela. Bueno, jokua da, ez da benetako tutoriala, esaten dut, jokua. Eta gero esaten dut, hau da tutoriala. Esaten dut, jolastu dut, normal. Ez zabiz, ze ikasten dozu jolasten, orduan oso txukuna da. Ja. Bueno, nik uste dut honekin ja albistetara pasatzeko moduan garela. Kareta, Haritz? Bai, kareta. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, hemen badukogu estreinaldiekin nahikoa jaleo. Ez dakitzela nahi dozuen hau enfokatzia. Bueno, lehenengo komentatuko da zeri buruz gabizen, ez da? Urrian basartua, bideojokoen agenda eskuan hartuta gatoz irratzaiora, eta badaukagu hemen Lander egunero artikulua gotatzen dozku, ez? Pinpan, joku bestia irten bia da, eta itxuri danez, hilabete indartsua omen dator. Askotan aipatzen ditugu antzekuak, eta oinguan be, berdina, ez? Matraka berdinak ingatoz. Urria ikaragarria da estreinaldien aldetik, eta emoten dau joera hori izango dala, ez? Gero hau eta joku gehiago, potentiagoak, danak batera, eta orokorrian ja nik ez dugu goratzen hilabete flojo asko. Ez, egon gozan baten bat, baina orokorrien beti egon da altxortxuruen bat edo beste, bai airukoitzek, bai indizek, beti egon da zozerrez postekoa. Baina nik izango neke justu urri hau oso potentiala, orokorrien. Bueno, azteko pixu astun bat, ez? Ghost of Yotei, Ghost of Tsushimaren jarraipena, esango neuke dela, PlayStation bosterako, eta urriak bian irten zan. Hori da. Bueno,
kiston tituluan, nik uste dute, nik ez da jolastu, baina imaginak ikusitza bakarrik gogu emoten dau, da estetikoki da joku bat pasada utza da. Pixkat izan lehike igual ez txikien entzat, dalako gore samarra. Bez, badauka bere punto violentziarekin zer ikusi daukana, baina, bueno, Japoniako roi hori dauka. Supuestamente aldatzen dau 400 urte atzeraro egiten dau, ez? Aurrera uste baino lehenago uste dut, ez? Gertatzen den historio dela. Kontrara uste dut, ez? Oker espana bien? Igual okerna berentxo momentu, Zu jakingo zobeto, egon itzan pixkate kuriosidades begira, oin ez da repasatu, baina egon itzan ikusten eta pentsau jaten kuriosidades aldaketa txiki batzuk, baina desde luego merezi dago, ikustia baldin badokazue Ghost of Yoteien trailerra, espektakulo da. Nostiko katzen da, 3 urte berandu hau da bigarren joku. Vale. 1603 agertzen jatemen, abestia da lehen hau. Bai. Vale. Ez emoten da hasieran ez, zela da, hau, Siete Samurai, Kurosawan rollo bat dauka, bai, iruditan, eta itxura oso ona. Bai, hori zebera etxen bien lehenengo joku gazo, bai, ez? Kurosawan filmiek eta hor filtropioa dagote ziren zuri beltzeskoak eta odolanak eta holan. Baina esaten da benabetxik, Yotei hau eurreko baino ondino hobeto dago, Deus eskotan hobetzen dabela Tsushima. Igual nienaz justo mundu irekiko jokuen salerik handizena, baina betiko, girotxenek pierak hartzen duzte. Oingo honetan, Tsushimatik Hokkaidora goaz, hau da, Japoniako mendebaldetik ekialde iparraldera. Eta hori ze, irla barri oso bat dago esploretako, mendeko historizo bat da, orokorren, samuraisek hasta beti lotute joten den, historia mota bat. Baina hori ze, mundu irekize, arma pilo antzadanez, historizoak alako historiza berak idatzeko eta askatasun nahiko txomongo deskola moten dugu. Eta lehenengo kritikak bentsete urtean joan dizenak oso ondo jartzen dabe joku, Osak, urteko PlayStationen argitalpenik handizenetarikoa dela, saleike. Honek, Tsushima eta Yotei, Tsushima PC-era etorriko da? Tsushima PC-en dago. Yotei eventualki, pentsatzen dugu egon lehikela, ez? PlayStationeko beste joku edales moduen, ez? Joku barri danak PC-en amaitzen dabe. Lehen 2 urteko epe hori gotezan, oin urte betekoa dela esan like egitxe gora bera, baina behin Spider-Man, God of War, Last of Us, Uncharted, hone danak egonda, Ghost of Yotei zalantzari pari bai egongo da. Bai. Ados. Nik ikusi ditut hortik internetetik screenshot batzu jendeak atera ditunak eta zaunuke kasi inkluso trailerran ikusten dana baina hobeto ikusten diala screenshotetan. Beraz, ematen du grafikoki bastante potente izan behar dula eta ez soilik grafikoki baizik eta mundua daon eginda eta daukana beraztasun hori bastante altua dala. Beraz, zue landarrek izan du mundu irekiak ez ezkiola gustatzen, baina, Damian, gustatzen bat zeizu eta baina Japonia bakit, esan duzu mesela Kurosawa eta zalea zala, nik uste probatu berko zenukela. Bai, saiatuko nahi, lo gertatzen dana nik hori Tsushima probatu beharko lehenengo. Bai, esaten dana gaitzik, eurreko joku erekein joren bat edo bezaitutxola Yoteik, baina orokorrien nahiko independenti dire, ez? Claro, gogorra izango da, Yoteigaz hasi eskero, gero Tsushimara bueltetik igual gogorra izango da, ez dakit, busko. Bueno, eta batez ere ez daukatelako PlayStationik. Zetot, irten arte. Ez da presarik, ez da. Hori dak. Bai. Oso ondo. Bueno, horrengo joku kasgoaz, oinkasun honetan Nintendon, hilabeteko estrenaldi antizetako bat, zesta bakarra. Komentu gendu moduen Super Mario Galaxy Batgate B, ja estrena, urrizen bizen estrenezan. Switch birako zein Switch originalerako. Eta, ez dago askorik esateko, ez? Nintendo Wii-ko klasikoa dire, Mario Galaxysek. Oso joku maitatuek, plataformeoa bere mailarik altuenien, ez? Da politzenien, batez be. Eta hori ze, honek birmasterizazio moduen hartu lehikez, ikusten da, salako, bereizmen altu hau orokorrien, gero testura batzuk be hobetu dabez, laguntza modu barrizek beha aipatzen dire horren Nintendo enprentza barrien. Azkenen finien da, Wii-ko joku horren, eguneratutako bertsioak aldaketa handirik parik, ez? Bertsio digitalien bakarka erosileik ez Galaxy beraldetik, Galaxy B bezaldetik, edo bize batera bai, baina gero etorkizunien kaleratuko du Nintendo bize paltzen da zen diseinu fisikoa, ez? Nahiko itxurosoa. Orduan, aukera politxe betzet, joku mitiko honetara bueltetako, ikusten dut
irude Marioen artien maitatuenak, seguruenik, honenak ez dakitz, baina maitatuenak zelantzari parik, oseak, eta karo, Mario Galaxin filmi edako luzu bai, datorren urterako, nahiko aukera politxe mundu honetara gotetako. Mario 74 baino maitatuago, zuk uste? Nik uste bai. Ezkenien uizek eukiban estanda horregaz, jente pilo erakarri bala eta Mario Galaxy edo nun ikusti zen duen. Nik uste irude Marioen artien beti bihurtu dela, esapur bete izarran dizen edo zutaben nagusi zen. Gero izan Mario 74 dela astapena, hortik hori kopize da bedanak, azken finen, bai Mario Barrizek bai beste mile jokuk, baina publiko orokorrien nik esango neke, orokorriengan Mario Galaxy segitizela apur bete ezagurenak edo. Eta prezioa bakigu zenbat edate behar duten, rekopilazioa. Ez teko dut hemen martxan, baina uste dut dizela €40 bakoitzeko, digitalin erosizkero, eta bizek batera, 70 zirela esango neko olako zozer, oker espana bien. Bueno, Nintendo izateko etzaiten garestia irutzen. Ez egiz izan, ez Nintendo, ez beste asko, ikusi dugu bermasterizazio kutre nahiko garestitxu batzuk hortik zider, osake kontuen hartun dez nor dagoen atxien, ez da geusariko okerrena justo. Eta Nintendo berak be Mario gazin deuzeko usa okerra hauek. Beste joku bategaz goaz, kasu honetan egungo belaunaldirako, edo bentsete kontsolarik barri zen antzat, guzurrez, Switch birako ez da, joku bategaz. Digimonen bideojoku barriz jaso dugu azkenik, temporatxu erundugu alako estrenaldi handi bet barik, bai egon dire birmasterizazioak, igual Survive moduko joku txikiz hauek, baina bengoan Digimon Story Time Stranger kaleratu dugu Bandai Namcok, dala, Digimon Story JRPG saga barruko atal barrize. Ikusko dugune da JRPG borrokak, Pokemonegaz alderatu leike, baina ez da zehazki Pokemonen moduen, ez? Badekoz, elementu batzuk, ez? Arrapatzienak, Digimonak, kasu honetan uste dut, arrapatu biherrien euren kontra borrokatu biherro duzule izabiderrez da gerolan lortu etxen duzula, aloako mekanikaren bateko. Baina orokorrien oso balorazio gona jaso deuz, eta Digimonen frankiziko jokurik arrakastatxunen bilakatzeko abiadure ritmo hartu dugu antzadan, ez? Osake, jarraitzu bierrekoa, nahiko itxura politzeko, grafikoki eta anime estetika hori deko Digimonena, horren ezagune dana. Mundu erreala zein digitala batzen deuz, Tokiotik bilko gara, eta gero Digimonan mundutik, ez? Nahiko soroa izaten dela eta esploretako politze. Eta orokorrien Digimon piloa, Digivoluzioak, Fusinak, porretanetarik biltzen deu, segurunik orain arteko Digimonen jokurik onenan bilakatzeko. Ez dakit Pokemon imitatzeare nahi izan duten, pero mundu irekiko olako animazio batzutan pixar ralentizazioa zauden FPS-en, Gero beste batzutan oso ondo ikusten da, ondo dijo ala. Baina ez dakit. Ni naiz Digimon zalea, eta ez dakit aurreko jolasakonak txarrak izan dian, baina esaten maute, bakit eta jolas asko atera izan dituztera, sagako honena atera izan daitekela, beira. Nik demoa probenean, daiaten askori guzte, baina egize da, gero kritika askoten irakurriot, demoko partia bat tutorialean zati hori dela igual txarrena, edo ritmo aldetik flojoena, gero asko betzen doala, eta hori batez be Digimon salientzat, kresten doala. Ze gaizki saltzeko, ez? Hori aukeratzea. Ja. Bai. Entzune banik joku honetan, hau esplikatzen entzune banik programa baten, eta esatez ben, darela Digimon gehiago Pokemona baino. Kontuz. Ez dakit zukontu, kopuru egiz izan, egongo da, estimeko... Hori izan da, 1500 inguru eta Pokemona 1500, ez dakit daren. Eta, karo, nik Pokemonak gutxi ezagutzen ditut, baina desde luego Digimonak bat, erola. Así que, beste zulo bat beltz bat, emoten dago, sartzeko, euskalo. Baina ez jokuentzako 450, baina gehiago epatzen da, gero, benetan egolek, ez, Digimon gehiago igual, baina jokuen bertan hori zeda. Bai. Berez, gehiago badare. Hori, ez, zate dute. Horrekin geratu nintzen, nahiko zoro, ez da. Nien nagola, ez Digimon, ez Pokemonen munduetan, baina, ona baldin bada, posten naiz. Bestia izango zen Absolum. Hau irtetzen da PC, PlayStation 5, PlayStation Lau, baita oraindik, Switch baterako, pentsatzen dut izango dela Switch biak, ez da?
Bai, berez, bertsio ofiziala Switch bateko da, gero suposatzot Aha, Switch bizen aha. funtzioneko da bela, baina berezko bertsiorik eukin barik. Osea, hobekuntzarik eta alakorik eukin barik. Vale, eta gero hau irtengo da dana, urriak bederatzi, hau da bi egun barru, eguenian, ez? Ostegun honetan. Hori da. Eta, bueno, kontutan izan, hori, dala, ez dakit, nik ez dut oso ondo ulertzen jokua, zenundin doian, baina konbatiak eta badare olako world building, ez, joio bat, gero itzen dozu, ez, mejora pertsonaia, eta ez dakit, niri, dinosaurusen Cadillacs and Dinosaurs joio pixkat etortze jadurura, ez, Hori da. konbate estilo hori dalako, baina igual zuke hobeto klasifikatzen dozu, hau, Lander, ez dakit, Bai, ez nien hori, Cadillacs and Dinosaurs aipatu zu, alako beat'em up aukera pila deko, Streets of Rage eta lakoak ez, pila deko hortik. Bai, gitxiko gara bera, hori ze, Hades bategaz, naztetaz. Roguelike elementu dekoz, partidak pertsonaia hobetzen dozu, bai, ez? Hori da, bai, pertsonaia hobetu, bai, eta azken finien partida bako txasterakoan, ba, igual, hobekuntza gehiago gazazteko edo hobekuntza gehiago lortzeko partiden zier, aukera gehiago desblokitan, soaz. Nik demoa proben eban, asko guztiaten egiz izan, bai, estetik aldetik. Estetik aldetik oso ona da. Ez da egiten hori, gero estagarritasunean zela dagoen doituta. Hone dire, Car Crashekoak, dizela Streets of Rage 4 enbiela, ni asko guztiaten bebai, apurbete, sakontasun gehiago mote dutxon orokorrien, ba, nahiko flojoa edo nahiko errepikak horrezeten den genero baten, ba, igual, kompoak etxerakoan, eta saiestie, kontraresoak eta holan, nahiko zaintzen bazen jokuarek, eta kasu honetan absolumen emoten dugu bideostatik jarratxuko da bela, alako kombo desberdin asko gongo etzela, pertsonaia bakoitza oso desberdina da, bakoitza gaitxik, badeko alako elfo saldu moduko bat espatarraldo bategaz, kolpeka doan ipotxa, gero alako lapur edo biurri moduko bat, eta igel apo mago moduko bat, ez? Bakoitzak bere estiloa deko, bere abilizideko, gero partidan zierbe hobekuntza horre, ba, igual, imagine, susko boteriek, aizesko boterik alakoak desblokitan goaz, eta gure konboak ondino gehiago komplexoa bilekatzen doaz, eta aldatzen doaz. Orduen horregaz jokatzen dago asko jokuek, ibilbide desberdin asko dauz partida bakotxien, desblokitan goaz horrepe bai. Orduen, generoko errepikakortasun hori, ba, purbet, dinamizatzen edo aldatzen saiatzen dira, ez, garatzaileek. Eta nik uste politxo urteko dela, bentsete itxaropen handizeko txetez. Ba, a ber, lortzen da ben, neri bat ez honek, zuk izan dozuna, errepikako erraitxe jaten generoa da, eta lortzen badau engantzatzea eta kombo horrek txukun sartzea, txapo. Ba, bueno, urrengo jolasa aterako da Battlefield 6 da, urriak 10ean, ostiral honetan. Aterako da, logikoa da bezala jolas potente honetan, ba, PC, Xbox Series eta PlayStation bosterako, barkatu. Nintendo Switch birako ez da aterako. Eta, ba, bueno, ni Battlefield zala izen da ematen du gauzak ondo indituztela, baina, bueno, nik ez dut preorderrik egin, ikusi dut Steamen salmentetan lehenengo postuan dagola, eta uste hortik irakurri nula 6 milioi kopia da aurrez salmentan salduote ditun. Baina, bueno, itxoan ningo eta aztebete, aber komunitateak zezaten duen. Eta ero pixkat, beldurrakin erosikoen, naiz eta ondo atera, ze aurrekoan aipatzen genuen ea erosidula balako inbertzio fontza batek, eta horrek ematen di bat beldurra. Battlefield ondo hasi daitekela, pero gero sartu ditzaketela monetizazioa, eskin arraroak eta baina, bueno, aber nola ateratzen dan, nik esperantza euskaz, demoan ez barkatu, betan ibilin ditzanean itxura hona zeuken. Hasi que, aber ba, hainbeste itxarondako itzulera da. Ia. Betan bentset, beti eprobedoenak oso posideratu dira orokorrian. Eta zutin izuna, erninaz Battlefield zartan bai biltzen asko, ja, irutik aurrera geroztak itzi hau. Baina, bueno, bentsetera kutsia benak, hor kampainen biditza dakogu, gero multijokalarize orokorrien mapa politzek ez, eta eskatasun handizegaz teko zela moten du. Baina, ia, ganoraz botetan dizen. Bai, eta ero Battle Royala debalde, ez dakit aziratik aterako duten hau berandu xago, baina, bueno, norbaitek probatzen nahi da dure.
Hori zogagin bitxo. A ber, zelan urtean dan. Beste bategaz goaz, kasu honetan, hilabeteko indie joku soroa izango danagaz. Bolex Speed deitzen da, uste inoz, aipatu dugu irratsaioan. Eta urrizen 15 honetan estenetan da, PC, PlayStation 5, Switch eta Xbox Series gaiuetan. Kasu honetan barrio roguelike elementu dekoz, baina oingo honetan oinarri ero barri bategaz. Zedalako Arkanoid edo Breakout estiloko jokagarritasun partidak, roguelike mekanika horrekaz. Orduen, ikuspegi isometriko bategaz, amildegitik datozen etxaizen kontra bilko gara, armada baten kontra bilko gara, bolak tiro eginez, baina bola bakoitzak, desberdinik erungo duguz partida bakoitzien, bere abilezizek, bere efektu berezizek euko dabez, gero horrek fusionetan joango gara, hobetzen, eta azkenien, ez da sekulako sarraskizek eitzen joango gara. Ganera hori, partida zikeran, eroi desberdinen artien autotuko dugu, bakoitza bere statistikakaz, bere abilezizekaz. Eta ganera, partida normalak bukatzerakoan New Bolbildon izeneko herri bat eraikitzen ibilko gara, baliabideek bildute, sekretu desblokeatuz, ondinoan bildegizen gero ez da gehiago barneratzen joateko. Kasu honetan demoa probenean, eta asko guztiaten, Steam Next Fest, azkenengo Steam Next Festeko demori jokatunen artiko katzezan. Eta egiz izan proposamena itxel dau, estetiki oso guai dau, eta orduek eskaini alda bezan joku betala moten dugu, ezta? Zerbait ematen du desberdina, esan duzun bezala, Arkanoideen toki hori dauka, baino inoiz ez dut ikusi pertsonanea libre mutu lezketzula, gero partida artean hor ikusten da herria eraikitzen bezala idala, baina eraikitzen duen herrian jokatzen dezu alako... Bai, gero da, dekusuz tirada egizeko zirenak, dekusuz baliabidez, kokatu dituzuz, etxe bat, hortue, soloa, ez dakizer, kokatzen zoaz, eta gero dekusune da, boli jaurti bizu, eta hortatik igarotzen danien baliabide biltzen duzuz, orduen apurbe da, zer lortu nahi osun momentu bakotxien, da horregaz jokatzen dugu apurbete jokuek. Desde logo originala bada bintzat. Bai, irudizik ikusitxo hori, pentsio dute, Vampire Survivorsen antz bat badekola, zentsu baten izango dugu, gero ez da hain indik inera beze gauza bera, baina, apurete irudikatzeko irratsaio entzuten da bizenak, olako Arkanoid, Vampire Survivors, roguelike moduko badala esan leike Bolex Speed hau, eta, Devolverren aurtengo joku handizitako bat, saltzari barik. Joko originaletatik aldenduz, Pokemon Z estrenetuko dute urriak 16an, Switch B eta Switch baterako. Eta, hemen asko nahikotan aipatu izan dugu irratsaioan, betiko Pokemon 3 dimentsioetako bat, baina ez dana mundu irekia, halako itxia, grafikoki Switch bateko jolas bat ematen du bikoa baino, eta halako berritasun batzu sartu dituzte, baina ez da, gero pila bat salduko du jolasak, nire iztit bat ere erakartzen. Beraz, oso arraro ikusten dut jolas hau ontan ibiltzea. Nire pixat ezpertzen ez Pokemonek damakiten linean, baina, esan dutena, milioika kopia saltzen behituzte, ezkezarra ingo dute, Hortaz, gustatzen bazaizue eskaintzen duten proposamen hau, ez dakit, irian izena nola zan, Teselia... Lumios, gaztelaniaz ez dakit izena zan, bai. Ezki gogoratzen du Pokemon, ez da ize bertxotakoa dan, hiri batan... Isa eta Y-koa bertsioetakoa da berez. Azken nien da bena da apurubete ireki, hor barroen ibilko gara, baina gune gehiza haueko deuz, batzuk gune basati moduen, bataiatu da bez, nun hor ibilko gara Pokemonak arrapetan, da borroka gehiza hau bizitzen. Baina, esan biharrena hori, dala Pokemon Legends azpizagako atal barriz ez, da orduen deko zela bertako, barretxasun edo saugarri berezi horrek, hau da. Txandakako borroka dire, baina apurbet denbora realien bepastan dizela esan lik, ez? Zebilko gara gu mobitzen, gure Pokemona kokatzen joango gara, orduen alako hau erasoak eta apurbet desberdintzen joango dire, zentsu horretan, ez dire oiko JRPG generoko borroka horrek. Baina, bai, egiz da, igual esteko laitxurereko biena, grazi esan zunien Switch bateko joku emoten da bela, berez Switch bateko joku da ez, baina bai, alan dabe grafikoki inoz aipatu izan dugu nahiko gogortxuen lehikela, gauza batxutan, lehioak eta alako aipatzen, testurak eta. Switch baterako joko limitatu izango zen. Bai. Baina, dinoz, unaz genien, bentsat bolte dire saliek asko eskatzen bien
evoluzio motatako bat, mega evoluzioa barriro ikusko dugu hemen, hainbat barri iragarri da bez nahiko, bidizio nahiko txukunekaz, horre, Big Tribelena eta adosti gogora, alako beldurrezko bidizio moduko baten bila beraz, Big Tribelena zan, edo zein zan etxo montuen, baina nahiko bidizio txukune da bizeitzen, mega evoluzio barri honek aurkezteko, eta bueno, Pokemonen beste joku bet, igual divertigarri izateko aukera txiki badeko, osake, betxet momentuz itxingo dugu, da iaz lan datorren. Hurrengora paseta, kasu honetan, beste joku bitxi bat, honetan ez da indize, airuko txabez, abiko itxen artin kokatzen dala esan ez, Double Fine Studizo mitikoan, eta Xboxen Keeper ikusko dugu, Keeper bideojokue urri zen 17 zen, PC-erako da Xbox Series kontsolatarako. Hau da, oin gitxi iragarritxe ikusi gendun plataforma eta puzzle bideojokue, nun magikoki bizitzera karritzen da ben, itxasargi ibiltari baten bilakatuko, holako grafiko oso oniriko, fantastiko soroakaz, orokorrian, beragaz batera holako txori bitxi bat ibilko da, eta bizek bikotiek plataforma tala gaintzi berko deuz, holako irla baten erdigunera iristeko bideia bat hasiko dabe. Eta, deslogo, ikusi biherrekoa, ez dakitz gero jokatzeko divertigarriz izango da, ez dugu ikusi askorik jokuen inguruen, baina proposamena bera oso guaize ikustekoa eta benetan erakargarrize. Double Fine egon da atzien, ni betxet fedea purtsu bet badekotxat. Eta artistikoki oso ondo dago. Horrelako triplea bat ez izateko, nahiko berezia eta nahiko itxurosoa da. Hori, zanatari parik, eta artistikoki bakarrik ez, grafikoki potente txio bada, bere mugakaz, baina nahiko guai da orokorrien. Xboxen beste bateaz jarratzen dugu, sekasunetan bera da argitaletxia, baina aurrezin hogeta batien Ninja Gaiden 4 estenetan da, Platinum Games, Team Ninja eta Koei Tecmo talde japoniarran eskutik. PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Seriesetarako ikusko dugu. Eta bueno, da Ninja Gaideren itxulerie, karakter action game, moduen ezagutzen den generoan oinarrizetako bat, Devil May Cry batera, hemen topera bilko gara kriston sarrazketan parte hartzen, borroka oso zailak milaka de aurrun kontra, eta kasu honetan, Ryu Hayabusa betiko ninji, beti danek ezagune dekonogune kontroleko dugu, baina aldi berien Yakumo izeneko beste protagonista barri bet begongo da. Purbet, sagatik ate egondan jenti, sagatik kanpo geratuan jente hori erakartzeko bide moduen bere mugimendukaz, bere abilizitzekaz. Eta horretan, bizikaz batera, hack and slasherako duelo frenetikoa biziko dugu, solako etorkizuneko girotxe japoniar nahiko solo baten, eta grafikoki pasada bat, akzio aldetik pasada bat, oso doltzu, izan. Baina nik uste dut sagako saliek posik itxiko dauzela Ninja Gaiden lagunek. Bai, aipatu nuen bere garaian itxura ona zaukala, eta Ninja Gaidena denbora bat jaso gabe zamaki gula. Eta berba, ondo ateratzen da, ze azken bidean. Pixat arraro da, Xboxek horrelako apustua teitean, ez eta ez dan esklusiua, baina bueno, pozgarria da, zebakit zeuru nao, Ninja Gaiden ezaleak demora asko zamakitela itxaro duten, eta ber itxaran dako denbora guzti horrek merezidun jolason batekin. Bueno, eta urriak 21 baterako, PC, PlayStation 5 eta Xbox serierako, azkenean, hemen ja oindala 2 programa komentatu ginoan, Vampire the Masquerade Bloodlines 2, aterako da. Gogoratu, itzerden ginoan, nahiko sakon joku honi buruz, baina erabaki batzuk aldatu behar izan zitzuela, azkenengo momentuan, klanak La Sombra eta Toreador sartu zituen hasierako klanen parte bezala, bai iragarri zituen beste eduki gehiago, Santa Monica Memories, Loose Cannon, The Flower and the Flame, baina, itxura txukunak indatorrela esango dugu azkenengoz, beste olako trailer bat erakutsi dabe bai, eta itxura txukuna dauka, egongo da hori historio bat, nun jokatuko dugun pertsonai batekin, Fire izenekua, eramango dugu edo mutiero neska aukeratzeko aukera egongo da, horrek, justo hori izaten dut, ze ahots aktorien izenak eta erakutsi die, eta bat da, adibidez,
Baldur's Gate 3ko Orfeo izango zana, mutilaren ahotsa, eta bueno, ez da hori ja, gero eta gehiago estimatzen da, batez ere inglesentzat, ez, kasu honetan, baina jendia ja ikusten da gogotsu dagola, eta egia esan nibe data gerturatzen diren einean gogotsuago baita ikusteko, ez? Batez ere historia aldetik funtzionatzen baldin badau, azkenean gogoratu hau dela nahiko RPG-ra, ez? Bideratutako, ordenadorian bentsat RPG-ra bideratutako joko bat, bere garaian Bloodlinesek oso ondain zeban, zeuzkan bere gauzatxoak, baina oso ondain zeban, eta espero dugu baita honek ondo egitea, ez? Ez dakit gehiago komentatzea merezida den momentu honetan, baina, bueno, urriako 21 eta gogoakin, esan. Ikusten tanok antzeran geratuko gala, ez? Zain, nahiz eta gogoak eukin jokatzeko, zain geratuko da, jazetan urtean dabe, lepora batera itxarongo dugu merketu arte, da urruntxe erosko da, ez? Baina nik be goza beraz zaten, aspalditzik itxagote, immersive sim generoan asko guztia bate, da honek horren kutsu deko. Baina aldi berien, badekigu, nahiko garapen, arazoz betetako garapen auki dabela, osak zain, iazelan datorren, eta talduko da, ez? Etxera ekartzeko momentu, Bai, esan behar da, karo, ez da egite, Espainian banatuko da, Frantzian ziur baietz, esaten dut inork interesa baldin badauka, egongo diela edizio fisiko batzuk, liburuekin, eta holako kartulina batzukin, eta ez da emoten oso garestia, uste dut, 80 euro inguruan, eta liburu nahiko potoloakin, eta ikusi behar da zer dakarren, baina, kolekzionista izateko, eta interesa baldin badauka inork, azkenean sartzen ditu DLC-ak eta barne, ega pentsau hain garestia izango dana. Baldin eta, landerrek esan daren bezala, jokuak ondo funtzionatzen badago da. Ona baldin bada. Esatot, jokuan baldin bada, presioan barruan hori guztia sartzea, ega gaizki pentsatzen. Gero ikusi beharko da hori, funtzionauko da beneto ez. Baina, gara, ikusita indituen saiakera kutre horrek, jende asko atzera joan da ez. Azkenean diru itzulketa horrek egon ziren, eta ikusiko dugu. Bai. Aurrera, nahi badozu, katamarikin, Lander. Bai, bestela dispatzeteko gordi komentako, ez dakit. Nahi ditza, bai. Pasu baitik itxine bala. Bai, ez, ni pasua emoten hemen, eta nahi tokatzen jaten, perfecto. Ez, dispatz, eta, neri lagadoz Landerrek dispatz, ze honian komentatzen joko honen inguruan nahikoa. Kontua da, joku berez nahiko kuriosua da. Igual, baita honek, bez, fijatzen baldin bazate, ahotsa aktoria da Aaron Paul, ez da? Dala Breaking Badeko zela da, hau Jesse Pinkman. Eta izango zen Robert Robertsonen papelian sartzen da, Robert Robertson zen meka man, ero olako, ez da izela zeukan izena, baina zen meka baten trajea zeukan superheroi bat, eta apurtu jakon, hori da, bolako herri bat. Eta apurtu jakon trajea, eta orduan ordutik, inbiarrean superheroia izan, dedikatzen da superheroiak kudeatzera, superheroi taldeak. Orduan kasu honetan jokua, doia superheroi taldeak kudeatzera, ez? Daukuzu mapa bat, eta ikusi behar dozu, zona bakoitzera, ero dei bakoitzera, gertakari bakoitzera, ze talde bidaltzen dozun, eta ikusi behar duzu, nola funtzionatzen da ben, eta pentsatzen dut horregongo dela kudeak eta aukera pila bat. Jokuak gero itxura oso ona dauka, eta komentatzen geona baita ahots aktoriena, hemen parte hartzen da ben, ahots aktore batzuk, baita die Critical Role, ez dakit ikusi duzuen Vox Machina, Amazon Prime Video dago. Ez inoiz komentu dugu, batzuk, fantasiakoak, izango basan bezala, Dungeons and Dragonsen partida bat izango basan bezala, azkenean, Critical Role die, ahots aktore batzuk, eta Matt Mercer, jokatzen roleko partida bat, eta itzen dabe podcast bat, ezagunak egin ziren, eta, insotzen, inzeben komiki bat, eta telesail bat, daukala iru temporaldi gutxienez, oinetara beste joku berri bat, eta itxuria danez, ahotsa ipingi dotze batzuk joku honi. Eta jokuan ja, zabaltzen dozunean trailer ofiziala ikusten dozu Critical Roleen baitza logoa. Karo, ez da benak ezautzen, ez, baina Googleatu ginen pixkat, zeitzen da honek hemen, karo, gero ikusi ginoan, Landerrek esan zozta, baina bakarri die ahotsa aktore batzuk, eta ez da gizia baitze dauken izena. Eta itxuria danez, guztau jakue roiua, ero bentsa jokua inbeste,
zerbait etorkizunean batera egiteko plana daukena. Agian beste bideojokuren bat Critical Rolen aventurena edo etala daben rol jokuana, edo euskalo. Baina, bueno, kuriosua da, ez? Nola juntatu dien bi munduak kasu honetan. Eta, Dispatch, hemen daukagu titulo berezi hau. Hori da, igual, nabarrendu bier dala ad hoc estudion lehenengo bideojokue. Baina hori dire Telltale Gameseko veteranoak, hau da, horre egon dire, ez? Walking Deaden aventura grafikoak, The Wolf Among Us, Tales of the Borderlands, Batmanen Telltale jokuek, hor asko egon dire, ez? Eta Dispatchek bideo hori jarratzen dago portxu bet, da menek aipatu da bena, larrialdi zerbitzuko kudeatzaile modu eribiko gara, ez da mapa baten superhoriek idatzen eta larrialdi bakoitzari erantzunez, baina horretaz aparte, Telltalen jokuen antzeko sinematika edo erabaki momentuek, ez, biziko duguz, bulegoan beste superhero batzukaz berbetan, beste superbilau batzukaz, eta historia horren inguruen ibilko da. Jokuegan era talka kaleratuko da, uste lehenengo pila tal estreniko dizela, eta gero hurrengo lau astietan beste danak kaleratzen joango dire. Halako, ez, telesail edo telesail labur moduen formatu hori hartzeko azken finean. Eta uste ez dugula epatu, baina urrizen 22 estreniko da Dispatchau, PC-erako eta PlayStation 5-erako. Perfecto. Ni esker eta oin bai. Bota. Bai, hau oneri gogoazko duko txatez eta. Ze urrizen 24 estreniko da Katamari Damacy sagako joku barreze, ja urte piloa daragu joku barreri jaso barik, aurten bai heldu da bat, baina Apple Arcade zerbitzurako ezin da bakarrik. Baina oin kontsoletarako da PC-erako, PC, PlayStation 5, Switch eta Xbox Series-etarako Once Upon a Katamari jasoko dugu. Dala betiko proposamena, baina kasu honetan garai eta aro desberdinetatik bidai hartuz, ez? Orduen hartuko dugu gure kosmosan printze txikitsue, eta beragaz, Katamari bola bat gidatuko dugu, inguruneko objetuk hartunde, zikera batien txikizek, ez? Imagine txamponak edo frutu txikizek, asizek eta lakoak biltzen joango gara, tamainaz hasi arte, da gero ja denpori egaz, apurbetanetarik, ez? Gizakizek, animalizek, eraikinek, autoak, edo zer batzen joango gara, tamaina batera iritsi arte. Hori epatu dugune da, barretxasunek nagusizena, aro naiz garai desberdinek bizitatziena, Jurasikoa, Izotxaroa, Erdiaro Japoniarra, horrain bat ikusten dire. Gero 28 pertsonai hauko deuz, bakoitza pertsonalizitzeko aukeri egaz, eta orokorrien bere umore soro hori mantenduko deu, trailerren ikusten gabizen moduen. Osake, gogoazko nintzatu bai, ia zelan urtean dan, ze badina, urte pila darogu Katamari barri parik, egitze da, lehenengo bizen bermasterizazioak egon dizela bengitzi, eta horrek lagundu dugu, apurrete sagien berpizkundien, baina orokorrien oso joera politzea, saga honen salientzat. Lander, Switch hau ere galdera berdina, Switch baterako dago ipinita, baina Switch birako ere ibilial izango zea? Bai, orokorrien, marketan tenien Switch bat, bera bakarrik, eta hori ze, Switch bizen ibilialko da, azken retro batari garretasun edeko, baina ez da Switch birako bertxino berezirik, batala grafikoa edo potentzio hori aprobetzen da benik. Horren igual, bai egongo da ez, frame rateeko goto bitxiko deu, edo karga denpora murriztuak izango dira, hori jokun arabera, baina ez da Switch bizen, saugarri parrezik aprobetzen dauzen bertxinorik momentuz, gero baldin pori gazalduko da. Ondo. Urrengo jolaza urriak 29an aterako da, The Outer Worlds B, PC, PS5 eta Xbox Series erako. Goratu, Obsidianek lehenengo saiak eraintzula Fallout mundu horietatik atera eta beraien unibertso bat sortuz, lehenengo Outer Wildsekin. Naiz eta hasiera batetan joko impactua izango zula, jakinda Obsidian zeintzuk diren eta ze jola zein dituzten. Etzun ala beharrezko arrakasta lortu lehenengo bertsoekin, eta bigarren honekin hor datozte saiatu nahian konpontzea lehenengoakin detaile horiek falta zitzaizkionak saga, Fallout eta olako jolasan zaleak engantzatzeko. Jarraitzen du The Outer Wilds biak unibertso berdinean, jolasak ematen du mekanikaki gehien bat ere datakula aurrekotik eta antzerako izango dela,
bertan ez kontinuista, baina pentsatzen dut, aprobetxatuko zutela lehenengoan jaso zuten jokalarien parteko feedback hori, refinatzeko produktua, eta lortzen duten, ze azken finean, Obsidian, danoak igun hortzu dian, eta ze jolas egin dituzten, hauena zan, ez? New Vegas? Adibidez, bai, New Vegas, gero Star Warsen KOTOR B eurena adibidez, Neverwinter Nights B, bueno, hainbat hor dekiez. South Parken, zelan esan lehengoa, Stick of Truth. Stick of Truth eurek egin bien, adibidez, nahiko guztia gatela, oso simplea, justo beste denak azalderatute, nahiko simpletxu da. Baina bai, Obsidianek beti ukideu ibilbide oso potentia, eta Outer Worlds lehengoagaz, ezinen helduen maila horretara, ni ez nintzen jokatzen, eta zosten bapesen gantxe, eta Fallout New Vegas maite dut, adibidez. Baina, bueno, betxe postinaz ez, bigarren aukera bat eukidabelako unibertsonegaz, eta ia lortzen da ben dinizune, honetan maila on batera heltzie. Alan dabe, bai epatu behar da, Obsidianek aurten, 3 joku nahiko handi, edo erdi handi, kaleratu dozela orduen, nahiko harretxutu egoko ez dizentzu horretan ez, zedeko Outer Worlds bi hau, urte ezik eran abouet, ez, kaleratu bien, horre apurbete erdipurdika edo, bueno, lortu bat, sale batzuk horre engantzetie, baina igual esan izen horren izen handize. Eta gero aparte, Grounded bin aurreti asko sarbide bestrene biharra da urten, orduen. Ni mitzet zentzu horretan flipetan dekostie Obsidianekoak. Eta espero bat ez zetien muga bat Outer Worlds bin maila onon horretarako. Bai, ze Obsidianek jolasonak egiten bazki, beraz. Lortu erdu azken aldian falta zaion hori, zuk esan zuen bezala abouet saiatu zuten, eta hor geratu da erdipurdika. Nik uste jende askoek konparatu izan dula naiz eta ez dan berdina Skyrim batekin, eta horrek asko pixatzen dula, Deute Wars lehenak ez zuen ondo funtzionatu, hortaz, behar dute punch bat ematea, jolason batekin, berez itzuliaien betiko Obsidian. Eta gero peta bida zube bai, jokuen pixkat hasieran, gaur egun, dala... Bai, hasiera hon bat ez bazuite... Eusteko jendia, bai. Bentsat Outer Worlds zan, erraldoia zan, eta jolastunan pixkat, baina hori, ez ninduan engantzau, hasieran. Gero igual oso txukuna da, baina... Bai, gaur egun jokulare diko guz, eta espazio guztetan kanpora doa. Lehen esan egoten olakorik, eroste zen dune horret, patzen bitzen duen, esan egoten besterik. Hori da. Venga, jabeteko azkenengo estrenaldiz egazgoaz, ze JRPG mitiko batzu nitzuleri ikusko dugu, Dragon Quest Batgate B, HD, BD Remake ikusko dugu. Tala, igezik ikusi gendu moduen Dragon Quest 3 HD, BD Remakeen. Antzeko bidie jarraituko da bena. Hainbat biderrez epatu dugu, baina urrizen 30 helduko da PC, PlayStation 5, honetan bai Switch B eta Switch bizetara, eta Xbox Series kontsolatara. Eta bueno, bi joku originalak, sagako bi joku originalak batzen deusen remake, batal grafikoa eraberritxute, hainbat bizitza kalitate hobekuntza gehitzute, leku barrizek ikusi dutena gaitxi, bigarrenan adibidez olako ozeano azpiko, ondoko guneren bat ikusi dut gehitzu da bela. Osa, gore nahiko itxura ona, badakitxiru garren agentiri nahiko itxu guztiakoela, batez be, JRPG sale veterano antzat, zaskenin egitze da, nahiko gogorrain lehikela askontzat, joku sarra dire, oso joku basikoak, goinarrizkoak dizela esan lehike zentsu askotan, baina aldi berien bere sarmatxu hori idekie, bai pertsonezen da monstruan diseinu aldetik, musikie, girotxie bera, orduen ia zelan funtziotan da ben. Hau izango esan berez, urri honetan aipatu gureko neban azkenengo estrenaldize, ze beste bat eukidot, baina justu gaur aipatu dabe, beran dutengo dala. Mina de Hollower be izen da Judge Club Gamesen, hau da, Shovel Knighten garatzaien urrengo bideojokue urrizin 31an estrenetako izen da, baina justo gara aipatu dabe, azken orduko txukuntxo batzuk eitzeko, horrek aldak zuzenketa batzuk burutzeko, berandutzeko erabakize hartu da bela. Baina, bueno, oneri buru zengo dugu eratorkizun baten, baina da apurbet Game Boyko The Legend of Zeldan atal grafiko hartunde, sortzen da ben alako plataforma da borroka esplorazio bideojokuen, nahiko itxurana dekona, demo asko guztiaten. Osak, tan ondo doan, eta apuentik apur batera ikusten dugun Mina de Hollower hau, hilabeteko estrenaldizen artien. Bueno, esan dugu zela hilabete bastante osoa, ze azken finean
15 titulu geneuzkan, baina esan duen bezala lendarrimina utziko du, eta 14 izango ditugu. Bastante kalitate honeko jolasa gainera. Eta horietako batzuk Game Passean ibili ahalko dira, baina gure albistea horrekin dator bigarren albistea, segurazki egon bat zeate Gimenontzaren Telegram kanalean honegatik hitzein genuen, geure artean. Beti gomendatzen dizuegu sartzera, zean albistea nahiko berri izate ditugu eta bertan eztabaidatzeko aukera izaten dugulako. Eta bueno, Xboxek askotan esaten genuen, ez? Nola egiten du errentagarria izatea Game Passa. Bueno, orain ikusten deu agian monopoli hori lortu dula eta orain monopoli horren aprobetxatzea datorla, ez? Ze azken finean Game Passa arpitzak prezioak ingo ditu, maila berriak ezarriko ditu eta gainera prezioen igoera bastante handia da eta jendea pixkat azarretzen hasi da. Hortaz, gainera gauza da prezioak igotzez gain maila horietan zenbait mailari dagokionez ezaugarriak jetxin dituztela, beraz, bi aldiz azarratzeko modukoa da. Hortaz, pelikula nola dagoen kontatuko diguzu. Hortaz, topea hartukoa zenukete, Game Passa, bueno, igual alderantziz hasiko gea, hobeto dala simpletik komplejura. Hori da. Xbox Game Pass basikoa, konsoletako dagona da, Xbox Game Pass Essential izena duna, 50 joko baino gehiago daude, Xbox eta PC gaiutarreko, PC-erako ere hartu dezakezu, gero izango dugu PC-atik bereziki. Honen prezio izango da €9 hilean, eta orain arte Xbox Game Pass Core deitzen zana izango litzateke, bi jokuen eskaintza oso murriztua dago, 50 joko bakarrik, eta leheno honen prezioa €7 zan, eta orain dia €9, beraz €2 igotzen da. Eta, jolas basikoa euskatzute, Xboxen etxeko jolasak estrenatzen dianak ez daude suskripzio mota honetan, beraz. Ez zaiona importa jolas azkenengotan ez ibiltzea eta enbeste espagatzea, igual planteatu ezake hau ibiltzea. Norbaitek pixa gehiago nahi dula? Hor Xbox Game Pass Premium daukate, jada hemen 200 joko baino gehiago izango ditu, Xbox eta PC gailuetan, zein odeiko sarrerare izango duzu, suskripzio honekin. Hemen, Xboxeko jolas horiek ateratako momentuan ez duzu izango aukera jolasteko, baina urtebete beranduago ibili ahalko dituzu, eta baita ere Call of Duty jokoak ere beranduago iritsiko omen dira. Beraz, ematen du, hainbeste milioi gastatu ostean Activision Blizzard erosten, Call of Duty mundu guztiantzate ez dela ongo eskuragarri. Eta, odeia limitatua da. Jende asko tokatu daiteke odeian jokatzen momentu berean, beraz, suskripzio daukatenak, itxarote posible horietan, prioritate bajua izango du jendeak. Hortaz, hori desabantaia. Honen prezioa €3 izango da hilean, eta, leheno Xbox Game Pass standard deitzen zena ordezkatzera dator, leheno konsoletako bakarrik zan, oinain PC-erako ere bai, eta oine €13 hilean mantentuko da. Beraz, hau, prezioa mantentzen da, agian ezaugarri batzuk aldatu dira eta jetxi dira, esango nuke jolasak, Xboxen etxeko jolasak ateratzen dira momentutik leheno bazaudela, eta orain ez, beraz, hori gabe gehatzen dira. Eta gizirin egoten berez uste dute, oin gitxiago egongo dire, barrizek, baina lehen berez espin eskantza barri hori biltzen, Vale. Eta, tope izango litzatekena deitu diote Xbox Game Pass Ultimate, hemen bai, laren joko baino gehiagoko kataloga, Xboxen PC-erako, urtean 75 titulu berri jasoko ditu, tartean 75 barruan Xbox beran Games Studiosen jolasa daudelarik. Gainera eskainiko dizu EA Play, Ubisoft Plus Classic, zein Fortnite Crew arpidetza batzuk. Gainera, noski, odeian jokatzen dezuna, lehen osan deten hilara horietan hemen azkarra jungo zea. Eta hemen prezioa exagerazio bat irutzen zait. €27 hilean,
orain arte Xboxeko PC-ko zeinodiko bideojokak da, berrienak bartne, eta orain arte, más o menos honen ekibalentea zana 18 eurotan zeon, beraz, 9 euro igotzen da. Nei exagerazioatzuk irutze zaizkit, konsoletarako bentzat hiru hauek bideratuta daunak gata dituztenak. Zeratik izaten konsoletarako lehenago ez dela PC-ko suskripzio konkretu bat mantentzen da, PC Game Pass izena una, 100 joko daude PC-an, hemen bai, lehenengo egunetik Xbox Studioseko jolasoiek izango ditugu barnea, EA Playren arpiltza jasoko duzu baita ere, baina EA Playren arpiltza bajuena, adidez, nire kasuan Battlefield 6an ustet ezingo nukela ebili, zenik PC Game Pass daukedalako. Eta, bueno, orain arte 12 euro ordaintzen bagenitun, orain 15 da edo 14 da? 15. Bale. 15era igotzen da, beraz 3 euroiek igotzen dira. Eta, bueno, praktikamente mantentzen da PC-koa lehenoko berdin, bakarrik 3 euro gehiago hilean ordaindu behar. Eta, bueno, guzti honen zergatia ez? Xboxetik azaldu dutenez, arpiltzak ordainduta dituztenek ez dute prezio aldaketarik jasoko, hau da urtebeteko Game Pass erosita mazaukezun. Ez zaizu oraindik aldatuko preziorik, bukatu arte. Baina ja aldez aurretik kontratuta geneukenak edo hilero ordaintzen genuno, abisua jasoko zenuteke, kasualidadeak irratsaioa hasteko prest gaudenean nik imaia jaso dut, PC-koa prezio zigotzen dela. Beraz, prezio egoera bat, esan dute bezala nik ustetik Xboxek ja monopolioa daukala eta orain aprobetxatzen nahi da. Prezioak igotzen eta berzi egiten da. Jendea bastante azerretu da, logikoa irutzen zait, bat 27 eurona exageratua irutzen zait. Baina, bueno, azken finean, gogoratzen dipixat, bai Netflixek edo bai Spotifyek eta hauek guztiak entuzten da, ez? Bere momentuan prezio zoma merkea jarri, jende pila bat karrora igo, eta ero jendea monopolizatu duzunean merkatua, prezioak igotzen hasi, eta jendeak ez dauka praktikamente aukerarik, hortaz. Bai, lehenengoa doan da, eta gero ja hori da. pasatu kajatik. Baina monopolioan kasu barik, hori bai da, baina azken finien ez da rentagarri zebe sustu hendik, ez? Horren beste estudiori ordaintzie, euren jokuek Xbox Game Passera jartzeko. Estudio horreri, normalin joku on bat edo handibet gehitzen badabe, bastante orain bertxera usteot. Ez da ez publiko ditzen, zifrak, baina uste nahiko soldata nahiko ekarpen politzen mote ditziela. Eta, klaro, hau dena presizo horretara mantentzie ezin eskoa ezin dazkenien, monopolioan bide hortu arte, eta hortik aurrera, ja zikoare egoten, eta oin bai diru irabazten hasiko gara. Bai, Lander, baina hor aurreko batean Telegramen horretik aipatu, porque batek ipintzen zuen klabea zana Xbox, eta hau ez da jardun dirua galtzen porrala morala arte esaten dana. Jardun da, praktika bat egiten, osoikoana da, danpina ditzen dana, eta da, por supuesto, eneko esan zegoen. Zerbitzua jartzen dezu galeratan, estatu batuetan, baina Europa meintzat ilegala da, praktika hauek egitea. Jartzen dezu, kostatzen dana baino merkeago, dirua galtzen jartzen zea, baina, karo, kompetentziak zure ezin du ezer egin. Baina, hau zelan demostran duzu, diru galtzen ibitzarela, hori da guztia. Hori izugarri zaila da. Karo, estudio bako txari presizo bat orrantzen egon zaren nien, joku desberdin batega itxek, orduan, klaro. Joga dagoen dabe, jokaldi dagoen dabe, nik uste neko argi egon dela, presizo egoko biela. Segurunik etorkizun nien PC Game Passa bet desagertu ingo da eta beste danakaz batuko dabe, dolako sozer ringo da, bentxiko sozer. Eta jungo dire bilakatzen apurka-apurke, lako argitaletxa arpidetxa moduen, Xbox marka hau, suposatzeot, gaio desberdinetan eskaina alizeteko. Exagerazio erutu zait, Xboxen etxeko, konsolan baldin bazaude, Xbox Series S edo Series X baten bazaude, nahi baituzu Xboxen etxeko jolasoiek lehenengo unetik jasotzea, adibidez, esan duguna Call of Duty bat, edo The Outer Wilds eustet Obsidianek baino Xboxekin egiten zuen. Bueno, bai. Osa, hau nahi baituzu lehenengo egunetik jasotzea, 27 euro hilean ordaindu behar izatea. Nahi hori pasat irutze zait. Ultimate horretatik, 27 eurokotik,
jende izugarri galduko dutela. Eta ero bestetan ikusi beharko da nola mantentzen den. Ni PC-koa mantendukoet, ze ordaingarri dalako, baina ikusten bat Xbox ez dala jolas onak ateratzen ari, ni bat ibiltzen den Flight Simulator, eta igual beste jolazen batentzat, ikusten bat momentat iristen dana, hobeto ateratzen zaidana, Flight Simulatorra ordaindu eta ahaztea, baina gure baja emangoet. Eta bat hori, prezioa oraindik gehiago igotzen badute, itxura guztian daukadana egingo dutela. Hortaz. Bai, igual aipatu biharrena da, honegaz lotute ez, albiztien bigarren partie, segunotan, hainbat zurrumuro gara entzuten, aldaketan dizat dozela Xboxen entzat, baina ez bakarrik Xbox Game Pass arpidetza horren aldetik, ez? Etorkizuna begire negozio eredu egoitzik bera eraldatxe bilatzen da bizela dirudi, ze azken egunetako zurrumurruek kontsolak guztiz alboratzeko asmo hori aurreratzen dozkue. Aspaldetzik gabe zentzuten, gailu hibridoan kontu egaz, aipatu zindugu irratzaioan bebai, lako gailu hibrido batzuk kaleratzeko asmo dekila, ez dakigu zehazki zer modutakoak izango ditzen, mugikorrak, edo igual telebistak aslotute, edo... Lainoa aprobetxatzen dutena dauka itxura. Lainoa hori da, ez azken finien, kontsolatako gaurungo jokuek, edozen gailuetan mugitzeko aukera hori edo, Game Passan bitzartez adibidez. Alan dabe, Microsoftek momentuz erantzun demonde, oso erantzun korporatiboa da, ez dakigu zehazki egize edo guzurra dabizen esaten, baina, dinonez, aktiboki investitzen dabiz Xboxek diseinatutako, prestatutako eta fabrikatutako etorkizuneko etxeko kontsoletan eta gailuetan. Hor, karo, investitzen bai, ez, hor badabiz hor diru esartzen, baina ikusko da gero zeurtetan dan. Ze dinonez, AMD-i begire jarri bier gara, eurekasi akordio bat sinatute dekilako. Antzadan ez, Windows Xbox hibrido bat argitaratzeko, alako etxeko PC bat izango zena ez, eta ja Xbox kontsolan marki igual, basan dugun moduen guztiz alboratuko bien PC-en ekosistema sartzeko, baina zurrumurruek hortik arata odoaz, ze zurrumurren arabera eskuko PC propia nahi bien, badakigu ez, ROG Xbox alai hau, ez daretan dala ontxe hurri zen, baina Xboxek bere eskuko PC bat gure ban, AMD gaz batera, baina bertan bera geratu dela moten deu, ze AMD-en akordi izan, etorkizuna begirako akordi handi bat nahi bien AMD-etik, eta 10 milioi salmenta baino gehiago eskatzen dut izan Xboxeri. Hori lortzen da bena orokorrean Nintendo da, PSP-ek bakarrik gailu eramangarrezen arloan, PSP kontsoliz izan hori lortu eban bakarra 15 milioi gaz, bestela Nintendo bai, Nintendo sonde biltzen normalien, baina, klaro, hortik kanpo eramangarri betorren beste saltzi, gol ez da horren errez izango, eta momentuz, askuko Xbox marka penetako honen fabrikazioa garapena bertan bera gelditzu da, ikusko dugu etorkizun galduko da momentu bete, hau ikustekoa. Baina, momentuz, moten dugu orain arteko plan horregaz jarraitzuko da bela, maigaineko hibrido bategaz, iazelan datorren, aukera pilo dauz, ez dakigu izizebez, aukera asko, hori bakarrik. Baina ikusko dugu Xboxen etorkizunua zein dan. Alan da epatu dugune, Game Passan prezio egoera honek hasta hori jartze aldera, seguren ikusko dugune da beste kontsola batxutara alduko dela, igual, Nintendora, PlayStationera ikusko da. Eta hortik, hori jartzen joango dizela, berezko kontsolak alboratzeko, edo Xboxak bentzet ezagutzen dugu zen moduen alboratzeko helburu egaz. Nik ez dut oso ondo ulertzen Microsoft zertan da bilen. Microsoftek ez du sekula galtzen, hori hola da. Microsoft keriak egiten, eta beti irabazten. Kontuz, niri bildurra ematen da, eta AMD-ekin hastia mobidak egiten, gero AMD engantzau, eta arekin beriak egiteko, baina, bueno, en fin. Bueno, ezin dugunez ez egin hemendik. Xbox konsola, seriezak AMD-en apuak dauzkala, ez? Hau da... Bai, baina... Bai, akordizio potentia hori eso, ez? Bai, konpainian gainean ez lortzea, ez dakit akzioak erosi, edo ez lortzea botererik. Ze hor bai kakanaztuko leukie. Bastante asuntua. Ja, Nvidia dagoen planakin, eta AMD jartzen bada igual. AMD badaukala filosofia asko zirekiago bat eta orokorrean. Bueno, en fin. Bai, ez duena, ondinoko ez dakigu ez ebez, kosapillo entzun dugu, baina beretan ez dakigu ez da bien pasetan. Baina nik uste baietz, igual urrengo belaunaldi zen ez, baina Xboxen asmoa bai badala kontsolak guztiz laboratzi eta beste zertara bideratzi euren
bideojokuen esparru edo arlo hau, ezta? Bueno, nik uste dut luze joan jakula, albiste batzuk eta momentuz stand-by lagako ditugu, urrengo programan botako ditugu, ez? Igual eguneraketekin, eta hola eskerrik asko, entzuten egon zaten guztia, eskerrik asko zure biso bai, eta datorren astean ongoa. Ondo izan. Datorren astean egon gara, bai. Ondo izan. De bile.